Kaixo ekipo, gaurko egunean beste erronka batzukin etorri naiz. Gaurko egunean ez ditut ekarri jokuak, ariketak baizik. Eta ariketa hauek dare lotuta dana gorputz esferikuekin. Ontxe segitxuen ikusiko ditugunak. Así que venga, guazen astera. Irudian ikusten dugun moduan, erabiliko ditugun material guztiak esferikoak dira. Eta eremuari dagokionez, etxeko edozein lekutan egin alditzugu ariketa guztiak. Orokorrian gaixenak, estatikoak edo mugimendu txikiko ariketak bait dira. Lehen da bizi, baloiarekin hasiko gara, eta lehenengo ariketa baloia boteka mantentzea izango da. Zenbait bote jarraian egitea lortzen dugunean, poliki-poliki makurtzen hasiko gara. Eta guztiz makurtuta gaudenean, bote txikiagoak egin behar ditugula ikusiko ditugu. Ondoren, gora eta bera arituko gara, ea zenbat aldiz egin dezakegun pilota pikutara joan gabe. Baloiarekin egin dezakegun beste ariketa bat, boteka mantenduz ibiltzen hastea da. Eta hau menperatzen duzuenean, zirkuitu batekin hasi, oztopoa jarriz bidean. Azkenik, etxeko norbaitekin jokatzeko aukera badugu, paseak egin ditzazkegu. Hauek, adibidez, airean pasatu ditzazkegu, edota lurrean bote bat emanez, edo zue gustuko duzuen modura. Teniseko pelotarekin aurreko ariketa guztiak egin ditzazkegu, baina orain saltasun pixka bat jartzeko raketa edo pala erabiliko dugu. Baloiarekin egin dugun moduan, lehenengo ariketa pilota raketa gainean boteak ematen mantentzen saiatuko gara. Eta lehen egin dugun bezala, zutik gaudela makurtzen hasiko gara, ondoren zutik, eta horrela jarraituko dugu pilota jauzi arte. Ariketa hau egiteko beste modu bat, pilota raketan mantendu beharrean lurrean boteak eginez izango litzateke. Irudian ikusten dugun bezala. Eta teniseko pelota eta raketarekin amaitzeko, lehen baloiarekin egin dugun zirkuitua berrerabiliko dugu, baina orain, pilota eta raketarekin noski. Proposatzen dudan azkenengo ariketa malabarak egitea izango dira. Egin edo ikasten hastea. Ikasten hasteko, lehenengo pilota bakarrarekin hasiko gara. Irudian ikusten den moduan, pilota airera bota eta berriz eskuarekin hartuz. Hau gutxi gora bera menperatzen dugunean, esku batetik bestera botatzen hasiko gara. Hau harrapatzen dugunean, bigarren pilota bat hartuko dugu, eta bestean pilota bakarrarekin egin dugun mugimendu berdinak errepikatu ditugu, baina oraingoan bi pilota erabilita. Orain izan behar dugun helburua pilota bat airean mantendu eta bestea eskuan mantentzea izango da. Eta ja hirugarren pelota erabiltzeko momentu iritsi da. Beraz, esku batean pilota daukagula eta bestean bi pilota dauzkagula, irudian ikusten dugun mugimendua egingo dugu. Mugimendu hau harrapatzen dugunean, gure helburua hauek jarraian egitea izango da. Ea 10 aldiz egin aldezakegun lurrera jauzi gabe. Eta aurreko guztia lortu baduzue, orain poliki-poliki zuen kabuz praktikatzeko ordua izango da. Ea truko ezberdinak irtetzen zaizkizuen. Animo, eta jarraitu horrela.
Bueno, ekipo, hoxe izan da gaurkoz, espero dute gustatu izana, eta ondo pasatu zuela, eta eser geixo, beste bat arte, eta jo!